pasatzen dira, denborak aldatzen doaz, denbora gileak ari dira, denbora berria prestatzen. Eta zu jadanik ezituta zaude, zure denboraren ariketarako. Gizalege berrien baitan sinismen lausoz, eskaparate berria irikita dago, bertan izkribu distiratsuan irakur dezakezu. Etorkizuna zurea da, etorkizuna zurea da, etorkizuna zurea da. Atzekaldean mundu koloretsu bat dago, eta zure ganatu nahi zenduke, zure bizitzaren arrastoa ustearren. Sartuko zara ta esku batzuen gandik, zure denbora txipiaren araudia jasoko duzu. Eta oroimena, oroimena, arriskua zoartarazteko sortua zena. Garaiko xedeak bere gaunatzen, lanpetu egia izango data, ez zaitu ohartaraziko. Laberintoaren ataria zarenean. Aldatuz joanen dira, denbora gile berriek, liluran mendu berriak sortuko dituzte. Eta zuk, zure denbora zarkituaren atzaparretan, hauzidik gabeko gudaria, menpeko aberea, inoiz ulertu gabeko askatasunaren kantura joko duzu. Bizitza ieskorraren ardo mikatzetik edaten duzun artean. Eta zure denboraren ikuspidea duzula esango duzu. Baina zilegi begi esatea, ez dela denboraren morrontzarik, deus adierazi duenik, eta edozein argi izpiaz ohartu ahal izan zinenean, gure ernaitasun domagaitzetik jalgia izan